Oiurak ala agintzen dutan, lehenik egunon, pena hemendik ezin probatu salda zein goxua dagon. Santu bat hartu aitzaki eta gaur bestaba Elizondon, edo nork ez du suerte horita, pejon gaizula San Anton. Hemen guztiak elkartu ditu, salda beroaren drogak, naizta San Anton gogordi ez du garai berriaren sogak. Gainditu ditu gazte jendia, ta gainditu ditu modak, baino San Antonak atuko du alkoholemia kontrolak. Alkoholemia kontrolarekin, naizta eginalak, aizia bota eta ez gara beti izaten formalak. Gorriz jantzita zein eleganten, bazebiltzan bi igualak, igual hortara etorri dira, hortik zebiltzan foralak. Talanerako izaten duten, haiek nahikoa enkargu, naizta tabernan zeuden gustora, hartu behartzaie kargu. Bere zerbezek eta gureak, berdin dute nahiko gradu, baino beraiek hartzen dutena nor kontrolatu behar du. Legez ezin da alkoholik edan, guardian gaudenean, baina kanpotik zail da ikusten zer daukagun barrenean. Nik behintzat ez dut inoiz ikusi polizia bat lanean, eurek egin ez da guri ez utzi, guortan ari garenean. Haiek aldute eta horregatik, beraien gibela beten, haientzat lana horixe da, ta ez izerdita ez neken. Eta legea lege da baino, justutik ez dauka baten, haiek legea betearazi ta guk bazpadare bete. Sobera altu etzazu erran, naiz bertsua behar den josi, begira hemen aurrekaldean, gozetu dituk aizaki. Partitu aurretik, ostian lanak salda pixko bat egosi, jakinezkero guere egin ginean, alkate dozin egotzi.
nik ere Xabi ikusia det, hor azpiko panoraman, salda eskutik eskura dago agintariek emanan. Ta nahiko harin kargatzen dute bere jardunaren zama, ni ere alkate izan naiteke hori bada bere lana. Langile fina etzara baina etzara mutil tontua, lan egin gabe jornala jaso hori da zure kontua. Baina janariaz gozatzen ara, hor da zera asuntuan, guain ulertu dut San Anton dela animalien santua. Ta animali ugari dago, barra horretan barrena, alkatialen aipatuaren, faltako zaigu azkena. Gure goera obeliteke, badaukat itxaropena, aurten hor jefe jarri dute eta iaz hemen zegoena. Matematika dirudi honek, ta kontu hoitan astean, dena bukatzen da zeron eta du hasiera batean. Lehengo urtean hemen zegona, gaur dabil jefe antxean, badakigu banor izango den jefe bat horren urtean. Ta zopa hemendik nabarmentzen da, bere lurrin bere usai, ta arduaren laguntzakin denak daude horren alai. Zergaitik denak horren kontentu, elkarren artean lasai, diruak ez du pozik ekartzen, doainik diren gauzek bai. Enekien egin behartzanik, horren beste kontu bitxi, ta dena hola izango deniz, Xabi ezin dut sinetxi. Ala ta guztiz ohitura bada, beharko zaionez eutxi, musu emateko keinua egin eta mukila gorrutzi. Mutil jatorra dirudi baina, dauka mingaina gaiztua. Naiz estudiatu hau elitzake sekulan aita santua. Anda eliza ikusten alduzu, hor dago ere bankua. Vatikano bezala egin behar da Elizondo estatua.
eta nagusi jarriko ziran Elizarekin batera. Diru faltarik ez dute eta egingo dute aurrera, baina zer badet bueltaka eta hor nere galdera. Hain euskaldunak balin badira nun dago haien bandera. Egin duzuna martirizatu, diguzu ama Virginia, nola leike hain mingain gaiztoa eta hainen ez jakina. Igual jakingo zenuke baldin, bertan jailua bazina. Bakarra dago ta justu hau da euskaldunon ikurriña. Hori hola da egi galantan eta zertarako ukan. Ez eta sigo orain zurekin banderarekin burukan, baino iritzi bat nahiago nuken, aldan bitartian trukan. Niko ere hori onartuko dut, baina koroak endutan. Zualbergeriz zabiltza baina, niri altzen nauzu lanera. Hau da hau marka berak eginez, tani hor jarri gainera. Baina asmoa hori baduzu errez konponduko gera. Niri jarri koroa buruan ta zuk eraman bandera. Banderek Xabi neri bezala buruan astu dizuten. Pake pixka bat nahi du jendia, pakia nahi dugu buken. Ta naizta berez kantatzen degun, haien txaluaren truke. Ardo pixka bat ekarritare gustor hartuko genuke. Arrazoi duzu, guk edan beti, ebaten dugu gustora. Eta doainik bada janare gustora sartu ahora. Ikusten denez arabiarren, errara joan beharko da. Ardoa gugana ez badator, joan gaitezen gu ardora. Nolakua dan bertsolarien, ardo beltzaren irrikan. Ta faltan gaude eskari bat da, ez ustetanik kritikan. Xabi hor dator esku beteta, ona helduko da tita. Zopare ondo hartuko dugu dana eskatzen hasita. Bertsolariak maiz pentsatzen da, horrela dela ohitura. Herri batera joan eta bertan dabiltz besteen
ura, baina Xabi Torresen eskutan ez zetorrelako ura. Askorik ez jan gero etxera bialduko dute faktura. Haiek bezala guk bildu gera, ardo beltzaren bueltara. Berdintzen baitu dagoen hotza, ta kendu degun ikara. Kargodunek ta bertsolariok, antza badaukagu ara. Urtean behin lan pixkat egin ta aldala denen biztara. Baina pista sano mantentzeko ez da ona ardo haunik. Eta zu guztiaren aurretik jada traguak inzabiltz. Bertso kontuak hobeak dira, txukunantzian ta neurriz. Guain mokautxo bat egingo dugu ta bertsuak gero berri. Oitura hau mantentzen makina bat urte. Lehen bella zen guain sari gehiago dituzte. Boleto saltzen zaku bat dirutan bete. Ta guain zozketatu behar omen gaituzte. Ez gaituzte eramango oso urrutira. Guk ez daukagulako Txekorren segira. Zozketarako prest naiz, hasta dilatira. Nik hemen dauzkat eta zureak nun dira. Etxeko lanak einda, hemen da laguna. Zein ote volumena manejatzen duna. Niri eskeni zidaten ta ona erantzuna. Bakarrik erosten dut premiua duna. Hemengoak badu nahikoa entzuten. Txekor eder bat paper merke baten truke. Aukera txikitxo bat naizta eukizuke. Tokatu ezkero zein jakingo altzenuke. Ez nuen estudiatu behar zen garaian. Denbora pasatzen nun hondartzan endaian. Baina hori badakit astalunt naiz jaian. Tokatu ezkero zein hartu eta jan. Txekorra dan egunan zutaben. Zure etxera junda gaixua ze grabe. Bertan hil behar zaizu suabe. Mata de dira joan behar izan gabe.
baserritarrak gara, baina ez aspaldian, baratzan baino gaude, etxeko atian, ta noizbait baserriak, jauzita zutian, uste dut ez gaitula gu hartuko azpian. Arrituta naukazu, esatera noa, baratza ipatu dezu, baratza sanoa, letxuga eta tomate, batzutan kinoa, ez dut uste zeranik vegetarianoa. Auskalo buruan ze, pasa zaion honi, haragitik urruti nahi bait nau ipini. Baratza izan badut alaxe komeni, lehenengo baserritar portugesa naiz ni. Baserritarrana da zure izaera, ez dakit esana den edota galdera, klubean sartu zera haiekin batera, naiz aldea den atxur batetik bestera. Beste atxur hortan bagera jaiuak, gero hola joaten zaizkigu saioak. Baratzeak eman da ezin bete bokailuak, ta aurten landatuko ditut bakailuak. Beharko nuke nik zure etxera, esperimento hori begiz ikustera, naizta esango duten gehienek baizera, 11 ikusteko jaiuak baikera. Batzutan nahi bezala ez da egiten hitz, ta zuni mariatzen ja hasita zabiltz. Etxera etorri nahi du ikustera begiz, zein da beste aukera begikin ez balitz. Zorrotz jarri zeran, ta ze kritikoan, ez dezula onartzen nik esandakoa, nere hizkuntza goxo ta poetikoa, bertsolariaren hitz metaforikoa. Sorpresatxoa ez nekin lengotik, gazte batzuk azaldu behar zutenik hortik. Zozketa ikera datoz guztiak gogotik,
Ikastolakoak baina San Ildefonsotik. Eskolatikan ona, heldu dira errez, beste lanak hobeto hartzen dira berez. Zozketa haien kontu naizta izan legez, umiak dira baino inosentiak ez. Inozentzia eza ez denez kaltia, euraktanik egingo dugu guain pakia. Boletua hemen dut utzi ematia, ja ateratzen duten nere zenbakia. Baztandar titulua daukatek garesti, Ni lortu nahi eta ezin ibili naiz beti. zure ez zaituzte hartu hain goxo hain ezti. Ta zu ez zaituzte hartuko ni baino hobeki. Hori da Gipuzkoa delako lesakan, Horixe da lesaka Gipuzkoa data. Ara mantso joan behar da aldegin presakan, Alare pasatu genuen baztango atakan. Etorri ginen baino geldituko algera, igual kontrola dagota hobe ez atera. Lasaie harrian oinez jungo naiz etxera, Ta korri egitekotan zoaz iparraldera. Trampa egin nahi ta ez dakite ikasle gaixuak, tramposoak guak dira haien ondokuak. ta hoiek ezote dira zure lengusuak. Xabiz sendatu zaizkio eskuta besuak. Behar den lanerako ez du hartzen baja, Gerrian ordez besuan jarri du gaur faja. ta bere zenbakiakin bete aurren kaja. Dena du bere aldeta alare keja. Bukatuko aldugu behingoz saiotxoan, Eta prestatzen hasi urrengo urtekoa. botazuk azken puntua, zuk azken bertsoan. Bukatu zazu esaldata berdin ardoa. Urtero bezala, San Antonen badakizue, gehien esperatzen duten momentue hau dela, zozketaren unea dela, eta ja hasiko gara zozketa egiten, bale? Hortarako aurkeztuko bazkitzuet gaur nerekin laguntzaile izango dute 4 ume hauek. Beraz, aitzinet favorez pastu, Elorri Ruiz de la Rinaga, Eñauto Teiza, Julen Aldako eta Iara Arregi. Venga, txaloa, favorez hauen dako. Eta listo, hasiko gara, komentatuko dugu. Hasiko gara Magratik, lehenbiziko zozketatuko dugu Magraren zenbakie, gero Bildotzena, gero Zerri eta gero Aratxia. Bale? Orden atrako dugu lehenbiziko Magraren 4 zenbakie.
Lehenbiziko atrako dugune da milakoa. 1000, 2000, 3000, bigarren zenbakia 100koa. Gero 10rekoa eta gero batekoa. Ezkerretik eskuinera numeroak. Bale? Ulertu dugu, ez? Bale. Bueno, hasiko gara orden. Magraren zozketa, lehenbiziko zenbakie. A ver, sartu eskue. Mugitu ongi, ez? Bale, arte. Orduen, magra 7.000... Hiru. 7.300... Lau. Bost. Bost 1000ekin hasiko da. Bost. Bortz mile, bortzeun... Nondo puntuek? 20, 6. 6. Bortz mile, bortzeun eta 71. Bortz, 6 bat. Hiru mile. Zazpi. Hiru mile, 700. Ni mugitu, Trampi gabe. 0. Hiru mile, 700 da... Hiru mile, 700 eta 2. Zerrien zenbakie. 3, 7, 0, 2. Albaitaritzan, saldue, omen da. Bost. Bost. Bortz mile... Bi. Bortz mile, 200... Bortz mile, 200 eta 10...